Primeran bebi, 27, jaietako egitaraua. Iritsi da jaietako egitaraua. Ez dit ilusio berezirik egiten. Gainera, ez da ezer itxurusorik egoten, beraz, kuadrilla eguna amaitzean martxa egingo dugu kanpora. Ba, aurten kuadrilla egunaren ondotik dator berena. Oberena? Herri kirolak, pilota partida eta idiprobak? Ba ez, aurten aldaketan nabarmenak egin dira. Ahalegin berezi egin dute horretarako herriko talde eta eragileek. Ah, bai? Zer diozu? Ba, askoz jai parte hartzaileagoak izango dira. Beraz, orain guri dagokigu erantzutea. Zenbat eta gehiago parte hartu, orduan eta herrikoiagoak izango dira jaiak. Ara? Eta zein da egitaraua ba? Herri kirolak gure artean egingo dira. Orain, izen emate epea ireki da, eta nahi dugun kuadrilla edo herriko taldek parte hartu dezakegu. Baina gu ez gara harri jasotzaileak eta aizkolariak ordea? Ez jakina. Orduan? Herri kirolak aldatu egin dira, eta ez dagongo ez harririk, ez egurrik. Guk ondo pasatzeko jokoak dira guztiak. Begira, sokatira izango da amaieran, bukaerara iristen diren bi taldeen artean. Ara? Talde mistoak behar dira, oso ondo. Bai, izena emateko baldintza da talde osaketa mistoa izatea, emakumez eta gizonez osatua. Ea, utzi egitaraua ikusten. Jakin mina jarri didazu. Zein dira gainerako jokoak? Ara, onak! Karretila lasterketa, oskol bilketa, artirinez betetako txingak. Eta maitutakoan, artirinari erabilera emanez, talo afaria parte hartzaile guztientzat. Ze ona, talo afaria. Pilota jaialdian ere nesken partida bat lehen aldiz, begira? Ah, bai. Eta hau, ze ikusten duten nire begiek? Urteroko orkesta ordezkatzera dator kontzertua. Bazen garaia, Niña Coyote eta Chico Tornado. Banekien gustatuko zitzaizula. Bazen ordua emakumea lorontzi bat bezala duten orkestra horiek baztertzeko. Aldaketan nabarmenak, bai hoxe, posten naiz. Asko gainera. Eta ze gehiago dugu? Ba, denetik, tanborradako kantineraren janzkera aldatu da. Gonamotzaren ordez, begira zer estilosoa jarri duten janzkera. Honekin behintzat, edonor atera daiteke kantinera moduan. Asmatu dute. Bikote mistoak eskatu dira, baita ere esaterako mus txapelketan eta dantza txapelketan. Jai parekideak bilatu dira, zalantzarik gabe. Eta ikus dezakedanez, lekuak ere zaindu dira. Gaueko ekitaldiak herriko plazara ekarri dira. Erdigunera, bazen garaia. Gaueko ordu txikietan eskertuko dugu behar bezala argiztatutako guneetan ibiltzea. Etxeratzeko ere, alde ederreko erosotasuna eta segurtasuna egia esan behar bada denontzat. Hala da, bai. Izan ere, lekutan dago errukbi zelaia. Iaz, txandaka ibili ginen alabaren kuadrillako gurasoak euren bila joanez. Ez da harritzekoa, handik herriraino argiztatu gabe dagota bidea. Eta begira honako hauek ere. Behingoz kendu dute regetoia gazte diskoan. Ez dadila zabaldu mezu matxistarik gaztetxoengana arratsaldeko ordu hoietan. Ekinaren ekinez lortu da azkenean. Zoriontzekoa inondik ere aurtengo jai batzordearen egitaraua. Bai, eta publikoki zoriontzekoa gainera. Arrazoi duzu. Eta herri aldizkarian idazten badugu zoriontzeko gutun bat gure kuadrilaren izenean?